Bermeoko azken osoko bilkuraren ostean, Aritza Baroa, Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramaileak EAJ eta EH Bilduren arteko hitzarmen jakinetan, azken honek bere konpromesuak ez dituela momentuz bete salatu du. Hiru gai nagusi jarri ditu mahai gainean Aritza Baroak. Tala, Zarragoitzi, Itsasbegi eta Iparragirre inguruetako hobekuntza lanen inguruko akordioa, elkar bizitzaren araudiaren gainean irizpide subjektiboak aipatu ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak herrian pankartak jartzerak orduan, eta EAJaren hitzetan herriko gurutze gorriarekin sinatu barik dagoen hitzarmena ere mahai gainean jarri da. Aritza Baroa, Bermeoko Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramailea. Gauzie da akorduek sinatu genduzela, gauze batzuk erdizke aurrera injauie, bai ez horitzarrez, akordu horretako konpromisuek kongelata dauz. Azkanioko batzarra oki gendun adibidez, maizetzien, Zarragoitzi, Talie, Itsasbegi, Iparragirreri buruz berbaitzeko. Hor, guk Eusko Alderdi Jeltzalen modure, erun gendu zen propuesta batzuk, bai Zarragoitzin mejorak eitzeko, bai Itsasbegi, Iparragirre mejorak eitzeko, eta talan faltatesan satize mejorateko. Maizetzetik ona, ez dakigu ezebez, dana dau paralizeta. Ez maz, batzar horretako aktaripe ez dozku bidali EH Bilduk. Sastar batzien mejoran inguruen, adibidez esan bidu, 5. kontenedoran implementazioe, martxan dauela, martxan imitzeko urte honetan, atzeratu egingo da, zoritzarrez, kontratu legiek sortu dauzen arazuek aitzik, eta horreri buruz egin jule lanketatzu bet. Bai adibidez, umien gunietan edukiontzi selektibuek imitzie, eta kontenedoran gunie txukunduteko plana da kontenedor barrizek erostekue, momentuz parata dau. Eusko Alderdi Jeltzaletik argi dako gune da, akordu bet sinatutie ez dala sinatu, onartu osoko bilkuran da gero gobernuek egin eta beste partieri konta. Akordu horretan parte aktibo bat izan bigara. Holan erreklama dugu hasikeratatik eta holan erreklamaten dugu. Erreklamaten dugu, 2018 urteko azkenengo trimestrien sartuko garizela. Gauzek hemen ondino berde dauz, eta urte honetarako konpromisot batzutakuz, herritzarrakaz. Udal honek 2015 urtien EH Bilduk maiganien imintzea hasikerako proposamena ganera, alkarbizitzarako normatibe bat, konbibentzirako normatibe bat onartu zauen, eta normatibe horretan bestiek beste, gauze asko reguleten diez, bai edau punto bat, pankartak, kartelak, pegatinek eta abar kalien eta espazio publikutan kolokatie reguleten dagoena. Apostu bet izan zan, Eusko Alderdi Jeltzaliek begionez ikusi zauena, izan be, gure filosofize da, turismue bultzatu gure badogu, herri garbi bet bultzatu gure badogu, eta errespetuzko alkarbizitza bat bultzatu gure badogu, horretarako, neurizek hartun bidogu zela. Horretarako lanen gendun, normatibe horretan proposamenak aurkeztu gendu zen, hainbeste debate egon zien, onartu zan, bai zoritzarrez, ikusi dugu alkatetza dekretuen bidez, normatibe hori kasu batzutan apliketen dela, eta beste kasu batzutan ez dela apliketen. Eta zaitzik esaten dugu hau, egondalako ude honetan zehar, herritar talde bat, auzokide talde bat, eskatu dauena pankarta bat gure dauiela imini rotondako barandiletan. Zein izan da gure sorpresie? Alkatiek 3 alkatetza dekretu bidez, ezetza emontzoiela. Etzoiela emon baimenik pankarta hori inbitzeko. Ezetzo hori emoteko argumentue, bizikidetza araudiz esan da. Hauntzek aitzetu duten araudiz esan da. Bertan esaten dalako, debekatute dauela, baimen espresue okinezien, edo zein gune publikotan pankartak imitzie. Eta orduen gure galderi da, geurelez errezen dabiltzezen guztizok ikusten du moduen, herriko barandile guztizek pankartakaz, hormak, kartelakaz jositze, zer pasaten da? Batzuk baimena dakoie eta beste batzuri eiatzoi emoten, batzuri apliketen jatzoie normatibie eta beste batzuri ez, eta hirugarren gaize gureko gaunkena azpimarratu da guruz gorrezen pendiente dakun hitzarmena guruz gorrezega sinatutie. Esango da urtebete baino gehiago, Eusko Alderdi Jeltzaleko iniziatibe bat esan zan, osoko bilkura baten ekarri gendun proposamen bat. Pentsaten du guruz gorreze dala talde bat herri honetan lan asko itzen dauena, lan asko itzen dau danok ikusten du moduen eventu eta usenien koberture bat emoten, bai biharrasko itzen daue bai arlo sozialien. Hainbat aldiz, egon gara eurekaz, hainbat aldiz imini du
balizuen eurek eitzen dauien bihar sozial hori. Orduen hori ikusitze eta beste udal eta instituzio batzuk okintzauen esperientziek ikusitze, gure proposamena esan zen, udalak errekonozimiento bat enbitzola guruzgorrezek eitzen dauen bihar horreri. Errekonozimiento bat eta kolaboraziorako oferta bat enbitzola. Gizarte ongizate patronato bataku arlo sozialien biharraitzen dauena. Talde bataku, kasu honetan, beste talde batzu badauz, bai kasu honetan, guruzgorrezek beran arlo soziala landuten dauena. Bat eta bat, beti bidiez, banaka baduzen, bakarran geratzen diez. Beraz, pentsaten du, injarra batu behar dizela, aukerak landu behar dizela, eta horretarako, proposatu gendun orain urtebete baino gehiago, konbenizio bat firmetie, non parte batetik segiduten dan kolaboraten eventuetan hori koberturi emoten, bai beste alde batetik errekonozimiento bat eitzen dan da kolaborazioe arlo sozial horretan. Ez hori bakarrik, osoko bilkura aretan, konbenizioen borrador bat imini gendun maiganien, beste udal batzuk eta beste instituzio batzutako jena, egokitute Bermioko kasora. Pentsaten esan du, hori izan aldala punto de partida bat, dotazio ekonomiko bat iminitze. Pasada urtebete baino gehiago, zoritzarrez, osoko bilkura danatan espada, ize danatan pregunte du ia zelan dauen konbenizio hori. Gaur da egune, ondino, konbenizioe ikusi bestune egin. Aurrerauko ustaileko plenuen, esan dozkuien, bai, dana dau preparata, firmeti baino ez da falta, iraien gauz, pasada gude guztize eta ondino firme baritau. Beraz, eskatuten dugune da, pausu hori emotie, ezin gara lentuek esan onartute dauzen gauzetan, ezin gara lentuek esan olako atentzinu eskatuten dauien gauzetan. Pentsaten dut, arreta gehiago imini behar dugule eta alegin batin bidela hainbetarinen konbenizio hau firmeteko.